Memoria tokien Nafarroako legearen arabera, badago aukera errepresioa edo giza eskubideen urraketa gertatu diren tokietan toki horiek memoria gune bezala izendatzeko eta orduan ba, kontuan hartuta Iruñeko poliziaren komisaria zaharra, hau da, Merindades plazaren eta Paulino Caballero kalearen artean dagoen gaur egungo gobernu delegaritza eta zera, Guardia Zibilaren Galizia etorbideko kuartela, Nafarroako gobernua kargatu zuen txosten batean dokumentatuta gertatu zen bezala, 1960 eta 1978 urteen artean, 140 torturatu eta tratu txar kasu baino gehiago izan ziren bi espazio horietan. Horregatik, ba, nolabait, ba, memoria toki edo memoria espazio izendatzeko hautagai lirateke bi toki hauek. Bueno, ba, jakina den bezala, erregimen frankista, erregimen diktatorial eta autoritarioa zen, eta orduan ba, oposizio antifrankistari errepresio eta jazarraldi gogor-gogorrak egin zizkion, eta batez ere, ba, ezkerreko mugimenduei, langile mugimenduari, eta baita talde abertzaleei ere. Errepresio hori diktadura guztian zehar izan zen, baina baita ere transizioan zehar. Nafarroako gobernuak bere txosten horretan errekonozitu duen bezalaxe. Dagoeneko eskaera bidali dugu eta legearen arabera gutxienez 3 hilabeteko epean erantzun bat eman behar diguten eskaera onartzen duten edo ez, eta onartzekotan edo ukatzekotan arrazoiak azaldu behar dituzte. Behin hori onartzen baldin bada, Nafarroako gobernua derrigorturik dago memoria toki horiek edo memoria espazio horiek nolabait ikusarazteko, ez? Kartelen bidez edo panelen bidez, eta baita ere derrigortuta dago panel horiek eta kartel horiek mantentzera. Kontuan hartu behar da, bi espazio horiek ez direla bere jabetzakoak, orduan, nolabait espazioaren jabeekin ere kontsultatu beharko du.